Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz eta hemen Kougoren biaren bigarren atala jokatuko dugu eta ea nolako partidak egiten ditugun. Aurrera, eta zergaitik lortu nahi dut Kongo eta ez Yamato adibidez, biak akorazotak direla, oso erraza, badago anime bat, Kantai Collection izenekoa, eta nire pertsoneri gustokoena Kongo da. Oso alaia delako, eta bueno, almiranteaz maite mendik dago. Eta bueno, Yamato ere oso ondo dago, baina itxasontzi handiegoa izan da. Minin gehiago egiten du, baina ere torpedoa jasotzeko garaian askoz gehiago jasan ditzake. Gero aurrerago behar bada Fubuki destruktoraren gana heltzen saiatuko gara. Helburua hau da. Eta gero Kongo dugunean partida asko jokatuko ditugu hobekuntza guztiak izan arte. Zegunea konkistatzea gara, gugandik hurbilena dagoelako. Espero dut laguntza izatea. Bestela itxasontzi asko baldin badaude, bueno, guztiak niren gana joango dira, eta hori ez da komenigarria. Gauza bat da, golpe gehiago jasotzea, beste gauza bat golpe guztiak nik jasotzea eta itxasontzea urperatzea. Bueno, oraindik ez gaituzte detektatu, hori oso gauza positiboa da. Itxasontziak detektako ditugu, ez dakit non, segunean printzipioz ez daude, baina ezin fio. Biratuko dugu, jorti zerbait dago ikusten dugun. Ez da zertxo ere ikusten, berazte gunea guretzat izango da. Gunea konkistatzen laguntzen badugu, puntuak emango dizkigute. Bueno, horren hasiko da festa. Hori, zu guztian nire gana. Ez dira pertsona honak. Hemendik alde egingo dugu, listo, alde, fuera. 10 segundu, venga, animo. Kanpora hortik.
itxasontzi gehiagi daude hor, gu zeo zer egiteko, bueno. Egingo du, baina bueno. Hobe ies egitea. Gutxi batek ez dut eman. Bueno, kanpora. Desastre. Orrantxe eta askar. Itxasontzi apur bat konpondu beharko du, bestela bat txikituko gaituzte. Sorte izan dugu eta torpak ez gaituzte joko, baina bueno. Ez dugu ez egitar hortuko, txikituko gaituzte. Onantza joaten saiatuko gara. Eta bizirik irauten badugu ez dudala uste. Segundu gehiagi dira. Gutxigatik bada ere salbatu egin gara. Iruzut eta dena, bueno. Uste dut momentuz gure helburua itsasontzia konpontzea izango da. Bestela bai txikitu gaituzte ondo gainera. Utsi bakean, demonio! Segundo askar, kanpora hortik. Nahiko parekatuta dago, baina, bueno. Gure akorasatu guztiak ondo daude. Madarikatua. Hala, agur. Bueno, beste partida jolastuko dugu Kagobatxearekin. Sorte handiagoa dugun. Eta partida hau azkenan gure taldeak irasiko duen. Eta bizer da. Gauza raroak. Kagobatxi. Kagobatxearen gauzarik txarrena. Nahiko gertu behar naizela beste itxasontziak zuntzitzeko. Asko betuta ez dagoenez, bueno. Hasierako musika da, bueno, Rusiarra dirudi.
Nola da soinu hori akordeoia dirudi eta nahiko ondo dago, baina gero apur bat ere kantzau egiten du. Mapa hau gorrotu dut benetan. Baina, bueno, nandi joango gara. Termopiletatik edo eskerretik. Honantza joango gara. Bueno, destruktoreak lehenbailen urpeatzen baditugu, urrengo bakoa korasatuak izango dira. Arain heltzen ditu itxasontzia ez. Zelako pasada. Ez gara heltzen. Bueno, gehiago urratu beharko gara. Itxasontzi. Hori zaiti hain gertu. Oso geldo doaz hori. Gero, bera joatzen badugu, puntuak endeko dizkigute, eta ez dut nahi. 7 kilometro, non sartu zara. A ver. Horra. Printzipioz ondo kalkulatuta bada. Ba ez. A ver. Suposatzen ondo apuntatu dudala. Hala, puntuak endizkuten gabe aliatu ajo dugulako. Oso ondo. Baina nire utzi bakean. Ez dute zer txore ez egin. A ver, agertu. Bai, zu, agertu zaitez. Txikitu behar zaitugu eta Bero, non sartu da orain. Kabroia. Hor dago. Eskutatu egin da. Osa eskarrak direnez. Vale, osea ez dugu joko oso gutxigatik. Bueno, eso egin du. Kanpora hortik. Bukake bat egiten ari dira gurekin. Eta hori ez da gustoko dugu gauza. A ver, zu. Joango gara hortik. Non sartu da.
Ala... Lengo erdina gertatuko da. Ala, orain sua. A ver. Egin tiro egiten. Vale, ez du nahi, ez du nahi. Ala. Ala. Bai, ez egin behar du hortik. Hala, bailko gara edo pizko bat gehiago irango dugu. Hala. A ber, zingu du beste bataian. Ba, hori urrengoa jakingo dugu lagunako izan da dena urrengora arte.